Esperientzia zela kristuna ez. Lehenengo aldia eskuz pelotan aitzen gala euskal selekzioekin, eta hori bat da azken finin zure herria zure kirolian defendatzia. Eta gaina bertan jugatu genuen Bilbon, Euskal Herrian, eta alde horretatik kristuna esperientzia. Taldeare kristuna genuen, eta asko gozatu egun aste bat izan da, nahiz eta bukaran ezin izan genuen borobildu, minon esperientzia zela kristuna. Basano ez, azkenin hori bat, lehenengo aldia da euskal selekzioa eskuz jokatzen ibili dena, eta gu horretia hori bat, alde batetik, beste alde batetik presio pixkate bai, herrian jokatzen genuen selekzioa, oso politia eta hori bat izan da. Txikitatik entrenatzen, Kontxeo Jupin ikastolako frontoiin asteburutan beti pelotan, jokatzen hasiko nintzen Benjaminetan o Alebinetan, eta oan arte, beti pelotan, ez dutin futbola, saskiolaia, beste kirolik ez dut praktikatu. Bai, hasi eta hasi eta segitu Oiartzungo klubian. Oan senior aurten 3. urtia, seniorretako 3. urtia, afizionetan aiga nahiko guztua. Afizionetan torneo asko daude eta partio desente eukitzen txegu, hastian zehar, hilabetean zehar. Eta momentuz Oiartzungo klubakin jokatzen dut, eta torneo pribatuak eta bai. Oiartzungo izan da eta hemen hain beste gordo sartuta, hau esango dut. Moden zoro, baina gila dara bai, Donostiko Atano 3. bai, oso gustuko duten frontoia dela. Herri artekoa. Oiartzunekin azken urtetan gaina nahiko emaitza politiak lortutugu, eta oso giro politia bat egoten den txapelketa da. Iparraldean jugatuko nuen partioa guztua, inoizten olako tokatu txikitan beti Olaizola. Beti Olaizola izaten nintzen, galtzen zuen asarretzen nintzen, eta dena. Eta gero Andoni, Ugalde eta Ander ibilitzen nintzen, eta gaur egon Ander imaz, esango dizu dela nire referente nagusena. Helburu bezala, amets ez dela beti profesionala izatea. Egia dagoen, selekzioan kontu honekin jarritan nuen helburu bat bete dutela. Inorrek ez duen espero egia selekzioan euskal selekzioekin jokatzea, baina asko motibatu nahun gauza izan da selekzioana. Baina bai, txikitatik azkenin beti profesionala izatean pentsatzen ibiltzen ga, eta ametxoi lortzea handia izango zen.